Jardun gara lanean kultura saileko kideak, herriko elkarte eta talde ezberdinen laguntzarekin. Ekitaldiz betetako egitaraua prestatzen nahi duean. Eta jarraiko aurretik nire eskerrik beroenak helarazi nahiko nizkizueke denei, egitarau honen prestaketan jardun dezuten kide guztiei eta batez ere kultura saileko langile guztiei. Aurten jaiak ekainaren 23an hasi eta 26an amaituko dira. Ekitaldiz eta ikuskizunez betetako 4 egun izango dira, non musika, dantza, jana eta edana ez diren faltako noski. Baina jakina den moduan, jaiak ezin dira tajutasi pregoia eta txipinazoa jauzi arte. Duela 3 urte prozesu parte hartzaia jarri genuen martxan pregoia nork jauzi erabakitzeko, eta aurten prozesu horren ondorioz pregoia Alberto Agirre abesbatzako kideek jaurtitza erabaki da. Ibilbide luzea egingo Alberto Agirre abesbatzak Andoaindarren, zein Kanpontarren, Belarriak goxatzen, eta horregatik bakarrik ederki merezia dute pregoia jaurtitzeko orea. Ekainaren 23an plazan izango gara arratsaldeko 7etan, zer kontatzen diguten entzuteko. Era berean, jaiak eta antolatzen diren ekimenak herritar guztiei zabaltzeko asmo, aurten San Juan sua eta urteko egunik luzena ospatzeko egiten dugun ekitaldia balkoitik ikusteko aukera emango zaio 10 herritarri. Izen emateko aukera zabalik dago orainik. Astero kulturgunean, atarian edo eta webgunean eman daiteke izena ekainaren 21 arte. Eta egitarauari dagokionez esan bezala, hainbat berrikuntzarekin dator aurtengoan. Adin tarte eta gustu ezberdinak hartu nahi izan dira kontuan. Aipagarrienen artean, aurten lehenengoz ekainaren 23an arratsaldeko 4:00 haur eta gurasoek festetako murala margotuko dute. Goiko plazan eta hau sorren tailerreko begiralez lagunduta izango da. Justu hortxe dauzkagu. Ordu erdi beranduago, adineko pertsonei begira, batez ere, San Juanetako lehenengo toka txapelketa burutuko da Goiko plazan bertan ere. San Juan egunean ekainaren 24an, azken urteetako ekimenari jarraituz, txuleta jana burutuko da Goiko plazan, herriko jai batzorden eskutik. Aurten gainera, erronka proposatu digute jai batzordeko kide. Sonbrilla zatarrena, eramaten duen kuadrilaren saria egongo baita. Hemen bada baten bat, dakit saria eskuratzeko moduan izangoan. Ia nork eramaten duen saria orduan. Bazkariaren ondoren, sakatu elektrotxarangak herriko kaleak alaituko ditu, eta ondoren plaza dantzak izango ditugu Goiko plazan hortzadan taldeak idatzea. Egun honetan estreinekoz, Andoaindarra elkarteko damora da, arituko da damora kastilduz herriko kaleetan. Ekainaren 25 igandea ere, ekimenez josita etorriko da. Aurten lehenengoz, patata tortilla lehiaketa izango dugu goizean zehar, eta saribanaketa burutu ostean, ardo eta tortilla pintxoen dastaketa burutuko da eguardi partean. Arratsaldez berriz, 3x2 saskibaloi txapelketa ospatuko da Nafarroan plazan, eta batukada feminista ere bertatik abiatuko da arratsaldeko 7:00 aurrera. Ekainaren 26an, aurre eta helduen eguna izango dugu, eta horrentzako puzgarri eta emanaldiak, 80 urteko Aiton Amonen bazkaria, eta dantza saio erraldoia, funky eta zumbarekin. Igandean ere ez da festarako aukera faltako. Jaietako gauak alaitzeko asmoz ere, aurten alegin berezi bat egin dugu. Ostiralean gozategiren dantzaldia eta Reincidentes taldearen kontzertua izango ditugu Nafarroa plazan. Larun batean, Gatibu eta Laket taldeen emanaldiak izango ditugu Nafarroa plazan, eta Goiko plazan berriz Trio Medianoche taldea. Honen bitartez, festara animatu nahiko genituzke gazte eta heldu, haur eta herrineko, emakume eta gizon guztiak, jaiak gozatzeko eta ondo pasatzeko egunak direnez, elkarri errespetuan oinarritutako egunak igarotzera gonbidatu nahi ditugu. Aprobetxatu nahiko genuke eraberean azpimarratzeko, ez jaietan eta ez inon ez ditugula jarrera lesbofobo, homofobo eta transfoborik onartuko. Pertsona guztiak norberaren jokaerak askatasun osoz eta berdintasunean garatzera gonbidatzen ditugu. Eta gogoratu eraso sexistak eta eraso sexualei aurre egiteko erantzun eta esku hartze protokoloa martxan dugula. Benetan, eskerrik asko guztion Andoain egiten ari garelako, gora Andoain eta gora San Juana!